Plentziako pelotalekutik. Hementxe gaituzue, 8:30 txapelketako finala eskaintzeko prest. Gaubeka eta Lujan izango dira protagonista. Epaileak txapa bota du aidera eta sakea Gaubekari egokitu zaio. Horti duzue, Esteban Gaubeka Armintzakoa, 26 urte ditu, aurrelaria da, metro bat 77 zentimetro eta 76 kilo. Bera da, iazko txapelduna. Orain arte, 8:30 espezialitate honetan, txapelketa bakarra eginda, 2003koa, eta mutil honek irabazi zuen. Eta bere aurkaria, Vladimir Lujan, Labanan jaiotakoa, Kubarra beraz. 31 urte ditu, metro bat 83 zentimetro eta 85 kilo. Mutil puska galanta, hau atzelaria dugu, eta argi dago hemen jokatzeko bi estilo ezberdin ikusiko ditugula. Javi Arcarazo, arratsaldeon. Arratsaldeon dan hori. Bueno, esan duguna, ezta? Bat aurrelaria, beste atzelaria, estilo ezberdina. Total desberdine diez. Eta nik esango nuke barrez da, Gaubeka esan duzugun txapeldune bera da, eta deuko joku bat eurrien ondo dominetan deuena. Hor ikusi bikua, Lujan eze joku eta etuzko, nietako saki neongo da alde hundize, eskerrera eta abikutzoz Gaubekak esteko eskerrona, eta horra sartetama dau, berateko ninderraz iguel partidue aukeratu inlike beren aldera, baina kostako jako gaur kubanuei txapela honi kentzen. Azkenean aukeratu du pelota Gaubeka, kostata, baina bat aukeratu du. Eta mutil honen palmaresa 8:30 txapelketan nik uste azpimarragarria dela. Partidu bakarra galdu du eta beste guztiak irabazi. Iriondoren aurka 35 eta 18. Azkenengo bi urteetako datu bat irauek. 8:30 espezialitate hau berria delako. Orain arte ez da jokatu 2003an hasi ziren. Urrengoa, Garridoren aurka 35 eta 30, Undaren kontra 35 eta 26, Juan Pabloren aurka partidua galdu egin zuen 29 eta 35, baina gero finalean sekulako egurra eman zion, 35 eta 30. Eta aurten Lujanen aurka 35 eta 28, Undaren aurka 35 eta 32, eta horra agertzen den beste bat, Casadoren aurka iaz, baina ez zen jokatu, bestea aurkeztu ezelako, eta 35 eta huts irabazi zuen. Beraz, palmares honekin argi dago bera dela favoritoa, baina gero kantxan erakutsi behar da hori. Partidua astera doa. Lujanek indartu jo du. Gaubeka katzerantz. Matxete antzera eraman du Lujanek. Aire sartu beharko du Armintzakoak. Eta 8:30 pasatu egin dela iruditu zait. Bai, epaileek. Bai, besoa altzetu du. Ez, ontzat eman du. Tantua Gaubekarena. Utzegin ez badu behintzat, markagailuan Gaubekaren tantua adierazi du. Ea ikusterik daukagun, ez dago ikusten. Ez dago ikusterik. A ver, hau arreletan da bien. Lujan pelota eske sakea egiteko epaileari. Epailea berak utzegin du. Atzeko epaileari pelota eskatzen ari zitzaion Lujan. Baina honek zera esate zion. Baina tanto besteak egin du eta nola emango dizu basuri pelota. Azkenean konpondu dute errakuntza. Eta 8:30 hemen pasatzea ez da erreza. Hori ematen du. 8:30 arte, 8:30 pelotaleko txikia dela, baina ez da txikia, ez da antzik ere. Ez. Estan dana da, zarretien pelota bilurra joten dabe, sak errestu azken baten atzela ez da, ameikatik. Bilurraz pasauko da bien, baina pelotari oso horra monbida pa ez dago. Oin, aneurrin arrepetan bozu, haide horrek arrepetu da moruen, errezeu da iguel ondo jo eskero paseti, ez da? Da hori pasetuako Gaubekari. Asko etxik izan izango pasa, Ez. Guk zuzen ikusi duguna, hor marra inguruan ibile da pelota, baina oso zaila zen jakitea eta gero errepikatuta ezin zan ikusi. Duda onda, Lujan berabe duda onda, sartu ero sartut atzenin hartu du, kaminu esartzie.
Eta sartu bindau. Bueno, ba ikusiko du Lujanek nolako sakea egiten duen. Normalean Gauekaren eskerraren bila joan beharko du Kubarrak. Horixe baita Armintzakoaren punturik ahulena, baina ondo sartu du eskerra eta tantua Gauekarentzat. Bana. Pelotari askoz arinagoa eta bizkorragoa da Esteban Gaueka, hortxe iruditan duzuena. Movimentu oso bizkorra ditu. Eta guztiz kontrakoa Lujan Kubarra. Motel samarra, pausu astirokoa. Bai. Baina esker bikaina duena eta horixe falta du Gaueka. Atzetik erantzuko dio normalean Lujanek. Ondo Kubarra, nolako pelota eraman duen Gauekak. Orain atzera, Gaueka kolokatuta, Lujanek eraman, errebesez, modu berean erantzun dio Gauekak ere, eta urrengo pelota hori ezin eraman Esteban Gaueka. Bai, arek hori mideu, hartzen duen pelotia indarraz bebetik indarraz jo, da ez zitzela emone denporai Gaueka ipantutaia. Oin paso da morue. Horre pelota asko ipintzen butzoz Gaueka bera be ez da ibiliko ainarrez kantxan. Hor, kolokatzeko astirik ez du izan Armintzako aurrelaria. 2-1 Kubarra aurretik, badakigu astean zehar hemen entrenamentu bat baino gehiago egin duela Vladimir Lujanek. Pelotalik honekin ohitzen joateko. Naiz eta aurreko asteburuan ere hementxe jokatu Rekalderen aurkako norgehiago. Eta jakingo duzuenez, euskal telebistak eskaini dizuen, berdinduta zeudela, 30 zeudela, erretiratu egin behar izan zuen Rekaldek min hartuta. Orain, 2 hormetara pelota boteaz, tantu dotorea lortu du Lujanek. 3-1. Baina esan dizu, Gaueka bizkorra dela, baina pelota horretara iristeko orain bizkorragoa izan behar da. Bai, hori bete esan du, pelotari asko ondiez harinebili dizena, baina normalin peloti harine badabil. Abizionatu mainan, biak munduko txapeldun izan dagoa tira. Bai, alan da bai. Horroa, Lujanen sakea, baina sake kaskarra benetan. Gaizki jo du eta sake zorain arte tanturik ez du egin ez batak ez besteak eta falta bat bai Lujanek. Gauekaren sakea, luzeegia. Berriro atrea beharko du. Normalean Gauekak beti sakeari aurren erantzungo dio eta Lujanek beti atzetik. Bai, da horrek sarriken zinduzua sartu, haber, ze partidu modu urten bideuen hemen. Ze da, asarteti da, hor sakiaz lehen esan demunen asartuen bideu, ze besti sartuko dago errezean horrien. No, hori biliko da. Pasa hori be. Luzeegia bigarrenez, jakina, Gauekak ere luze atera behar du. Ez dela besteak sekulako pelotaka da joteko aukera izango du. Eta sakez bakoitzak falta bana. Bai, horri bilideuz, bera itempori monbitzo, goza kuadru duela Gauekak, da gero anaire topo balbada. Lujanen sakea. Eskerra bilatuz, eraman egin du errebesez. Gauekak, hori ez. Hori oso ondo gurutzatu du Lujanek. Eta 5. tantua Kubarrarentzat. 5-2. Oso ondo engainatu du. 2 hormetara botako zuela pentsatu du
behintzat horrantz eman du pausua Gaubekak, Bai. baina gero barrurantz bota du Kubar. Lujanen sakea, bi hormetaran. Gaubekaren erantzun aidez, gora Lujanek. 3-5. Gaubekak aterako du. Garri dago Gaubekak ona bere jarraitzaile jarri dituela. Erroika ikusi ditugu, bi hormetara ondo ez da iritsiko Lujan. Horrela jokatu ezkero, Lujanek zail dauka. Lehenago esan zuegu movimenduetan geldoa dela eta. Bai, da honek egin guzu. Hor eskumra hortara pelotitzen guzu, garbidaz egin guzu beste. Hor berandu abiatu da eta gero, atzelari ere bada eta aurrelaria baino motelagoa. Hor doa beste sake bat. Luze Samarra eta eskerrera, sake darra, baina erantzun ere paregabea. Barriro bormetarantz, honen eskerra bilatuz, ona bada tantua. Bai, ona izan da eta tantua. Suerte askoaz, baina tantu, 6-4. Da ez, txartu jogatu ondalako Gaubekak edartu bototzu, baina pantau egin da edartu Lujan, erdi urtutzu bera ibe. Da ezin hobeto, marraren ondo-ondoan, eta hori bai ez dagoela eramaterik. Bote oso ondia egin duelako, uste duzu. Lujanek atera beharko du. 6-4 markagailua. Horrein artea, 37 pelotaka da. Jo dituzte. Gaubeka sartu da. Bi hormetara oso ondo, hori bai ez dagoela harrapatzerik. Sakeak beti izaten du eragin handia eta gaurko honetan inoiz baino gehiago behar bada. Gaubeka estelako errestatzaile una eta Lujan normalean ondo ateratzen duen pelotaria delako. Bai, eta horreta aten butzo eta resto apurtxoa desentetxu espada egiten Gaubeka berak. Larri hartu guztu honek hori bezak edarra eskerrera. Erantzuna ez da txarra izan, errebesez egiteko, eraman, ez da iritsiko denez. Ez da iritsi. Nahiko lan zuen postura horretan eta hain behartuta pelota hori eramaten. 5-7. Norgehiagoka, 35 antura. Jendeak oso ondo erantzun du gaurko honetan. Hemen plentzia inguruan badago pala saletasuna eta gainera kontutan hartu behar da. Hau 8-erdiko finala dela. Urtean zehar izaten diren txapelketa horietako finaletako bat. Bestea buruz-burukoa da kantxa osoan eta beste bat binakakoa. Gaubeka beste pelota probatzen da. Eta orain Lujani Lagadio. Lujan marka jure behitu eta ganta zelan beratzit esazpida hemen ba. Bai. Sake motzegia egin du Gaubeka. Beraz, 8. tantua Lujanentzat.
sakez bi falta egin ditu eta sake tantu bakar bat ere. Alde hortatik benetan kaskar ari da Gaubeka. Esan dizuegu, sakeak errestatzen eta sakatzerakoan ere ez dela oso pelotari segurua. Baina beste arlorik gehienetan Lujan baino gehiago da. Edo ikusi egin behar da, bakoitzak dituen ezaugarriak ondo azaltzen dituena ez. Bai, honako pelotari batek, aunque akostumbratu egon bineketan etaraten, honako txapelketatako trepa duten diozu. Ez dakit sake ona izan den, bai ontzat eman dute epaileek, eta sakez egindako beste tantu bat Lujanentzat. Bueno, beste bat ez, bat. Lehenengo izan baita sakez egindakoa. Bai, oinguen ikusi da, oinguen eurrea eta hauzo. Urrungo saki atzera eta atutzu apurtxo bat. Eta bere lekutik etara. Beste sake bat. Hor jade pori motutzo. Bai. Hor gaizki ibiliko da Lujan. Eta txapapera bota du. 6 eta 9. Beste pelotasun eukin dau, berak eitiko aukeria. Han esposu eiken, da esku-eskuro motzo. Aukera dana galdu indauz. Hor, hanketa etorri zaio pelota eta zaila da reakzionatzea. 6 eta 9. Gaubekaren sakea. Ezkerrez erantzun, gora. Gora Lujanek. Horretan ere aurrelariek abantaila dute. Normalean aurretik aide sartzen direlako. Eta jakina. Bai. Handik erantzutea errezagoa da. Hemendik 11 kuadrotik edo jasotzea baino. Hortik indarra eman behar zaio. Eta kontrolatzea ez da bat erreza. Ez. 7 eta 9. Zake luzea oraingo hau ere, luze egia. Lehenago bi pasa egin ditu jarraian Gaubekak. Berak hori nahi dau. Lehenengo zaki behintzete adizen ezkero luzetara. Motzatera ezkero besteak abantaila dauka. Bueltan datorren ez da erreza duten gero. Oraingo honetan ondo neurtu du. Lujanek indartzu. Eraman egin du Gaubekak, ezen bat erreza. Eta txapara. Lujanek bestela, bere tanto izango zen. Bai. Sekulako sartada eman dio goiti bera. Baina txapa jo du. 8 eta 9. Ezkerra normalean ez du erabiltzen Gaubekak, baina errebesez postura horretan sartzen da. Eta ondo moldatzen da. Berriro Armintzakoaren sakea. Ezkerrera ondo baztertuz, erantzunare ona izan da Lujanen aldetik. Gaubekak atzerantz, Lujan, txapapera, 9. Are badakin nola jogatzen da. Oin bikusi da erdianketara horri bitutzo pelotie beti. Ez ditela peloti gustora jo. Guztira 56 pelotaka da jo dituzte. Orain arteko 18 tanto hauetan. Gaubekak aterako du. Bala behar den moduan ipintzen ari da Lujan. Ordo, sakea. Edarra inguen be. Bai, eskerrera. Eta ia 11 kuadro. Erantzuna ez da txarra izan. Gaubeka jaso.
Luján. Berriro Gaubeka, hori zaila da benetan Kubarrarentzat, eta utz. Bere lekutik atera ezkero, honek ere arazoak. 10-9. Aspaldiko partez aurretik jarri da Gaubeka. Lehenengo tantua izan da gorria, gero arrezkero beti atzetik joan da. Aileuko da hori. Hori bai. Eta behin txapagainan jarri ezkero, besteak ez dauka heltzeko modurik. Hor ikusi da, bata eta bestean arteko aldea. Bata oso bizkorra da, hanka ditu, eta bestea motela benetan. Bat iritsi eginda, eta bestea motudanerako pelota bigarren jagia edo bigarren botea eginda zego. Gaubekaren beste sake bat. Lujanen erantzun paregabea. Gaubekak bote lasterrean erantzun dio. Lujan txapapena. Eta txapa, pala, urrutira bota du. Azerre bizian Lujan Kubarra. Hortze duzu pala. Eta txistu horiek, ziur nago Gaubekaren jarraitzaileanak direla. Bai. Beste pala bat hartzera doa Lujan, hortze duzue. Bere postura hori da, goiti bera, matxete moduan jotzen du pelota, baina 2-3 aldiz gauza bera gertatu zaio. Txapapera bota duela, eta hortze duzue bere azerrea. Orain pala aldatu egin du. Hori bertan bera utzi du, eskantxan noski, bere lekuan, eta beste bat hartu du. Hortze dago. Baina, nik ez daite, beratzi tantuen zelan pelotari bakamiz joliken, ez da? Oin arte pali ondo kiozu, eta oin derrepente txarto dugu. Gaubekak aidez. Lujan. Zabaleran zatera zaio, Gaubekak erantzun. Lujanek ormabietara. Ondo Gaubeka eraman egin du Lujanek, ezen gutxi hori egitea. Orain 2 hormetara berak. Gaubekak aidez barriro. Lujanek oso ondo, eta kanpora. Horrengo honetan ez du zuberterik izan, Jokatu duen tanto jokatuta, zerbait gehiago merezi zuen. 13-9. Da lasaitu ikela, zeustan ziren Gaubekan lagan guztu dikana, Joseko Xakos. Berriro aterako du Gaubeka. Inor nekatzekotan, gehiago nekatuko da Kubarra, pentsatuko du, eta hemen ez dago denporarik alperrik galdu behar. Sake ona izan da, justu-justuan, epaileak alkarri begira gelditu dira, Gaubekak eraman pelota hori ere, ea zer egiten duen Lujanek aukera berea da, ez zerreztu egin, eta orain, larri Kubarra, eta tantua, berea tantua. Luze jo du, baina ere, sortiterdia baino desente aurrerago egin du botea. 14-9, hortxe duzue. Hori eramaterekin nahiko egin du Kubarrak, eta gero hori oso zaila zen. Bizi jotakoa, eta sortiterdian ondo sartu da pelota hori. Naiz eta atzera begira gelditu Vladimir Luze. Beste sake bat, hau gora. Falta. Horixe da, mutilonek daukan akatsa. Sakea. 3 falta egin ditu dagoeneko. Eta tantu bakarra. Beste pelota bat aukeratzen ari da Vladimir Lujan. Bitartean hortxe dituzue guztira egindakoak, bakoitza 6. Eta galdutakoak Gaubekak 4 eta Lujanek 8. Hortxe dago aldea. Lautantuko aldea dauka Argintzako mutilak. Bere aurkariari utzi dio pelota
nolakoa den ikus dezan. Da behin saki ondota eskero nik Lujan emoru ningo luke, bere joku normala, Han beste tantun bikusiu, hiru kuadruen hartu du pelotie, da pelotari bat ornau bizek hartu joten duena, Bai. Da nik ez dait, sepa zuzakon buruti, baina sepa estan dekon, baina total borrute da bilatzen ego tantuetan. Aber, barrio sartzen dan partiduen. Ordo, sake egitera Lujan. Bote lasterrean sartu da, eta Zabalerantz bota dio pelota Gaubekak, berriro Zabalerantz, arazo larriak, baina erantzuna paregabea. Lujanek egin duena, benetan ederra. Berak, errebesez, bi hormetara bota du pelota, beira. Hor, Gaubekak egin duena saia, iritsi eginda Lujan, eta beira, errebesez, nolako tantua egin duen. Berriro bi hormetara, eta txaloak jo dizkio Gaubeka berake. Bai, Gaubeka berake txalo jotzuz. 11 eta 14. Argi dago bere espezialidadea zein den. Bi hormetara. Lautantu egin dira. Bai, lautantu egin ditu. Eta sarritan bota du. Sake zikala, txapagainera badoa tantua da. Bai. Behin eta berri izan duguna. Nola doala, orain honetan errebesez eta ia erorita zegoen pelota hori txapagainera eraman ezkero, atzelariak edo atzetik atorrenak ara iristea oso zaildu eta Lujan izan da orain dizaian. Beira, abiatu danerako berandu. Bai, erosein izako da gatsa eta Lujan entzago gehiago, ze berez da pelotari geldize, akosten dute dugu pelota zuen joaten hanka gelditzen da kosta ikintzako. Ordoa. Bako luze samarra, baina ondo neurtutakoa. Lujanen erantzuna ona. Gaubekak goiti bera. Lujan, gora. Gora. Oso gora, naiz eta Gaubeka jarraitu. Pelota hori, goiko burniak jota gero, sartu da barrura. Bai. Hor saraba dugu da, joda. Raroa da, horretaz Gaubeka eskonturatzea. Jarraitu egin baitu pelota. Eta tantu. Beira. Hor kamarak ere galdu egin du. Bai. Oso gora joan baita, eta gero, goiko burniak jo, eta frontizean sartu da. Sake laburregia. Beste falta bat. Sakez Gaubekak. 4, hain zuzen ere. Gaubekak 4 falta egin ditu sakez, eta hori askotxo da. Da eurreti doia, Hala ustez eurreti, bai. Horreitik esan dugu behin eta berriz, hemen bakoitzak bere doaia dituela, eta ikusiko dugula zenbateraino erakusten duten euren habilidade alde batetik, eta euren gabeziak aldenik eta gehien tapatu, begira. Aidez eta bi hormetara, hori hobeto egiterik ez dago. Eta askoz gora oiota ere kantua zen. Bai. Baina zelako edarto markautzen normabizek. Bai. Horri ezintzako eta oineta daumenuen normabizek. Hori esker batekin bai. Baina aidez sartzen den aurrelari batekin eta gainera eskuma edo eskubia hain ondo manejatzen duen batekin tantoa besteari ematea da. Bai. Normalien bai. Sake ona egin du orain Gaubekak, Lujanen erantzuna ez da txarra izan. Aukera armintzakoak. Lujan, pelotaka da indartzua. Gaubekak eraman. Lujan ez arraitu duen, bi hormetara behar bada ez. Eskerretik oso ondo. Bai duen. Errebesez eraman. Gaubekak. Berriro errebesez gora. Bigarren honetan ez du ondo neurtu bere kolpea. Baina ondo, eta 13. tantua Lujanentzat, 13 eta 17. Final aurrekoetan bi pelotari hauek ligazka bat jokatu dute, Unda eta Rekalderekin batera, eta hor bi hauen arteko
partidua 35 eta 28 amaitu zen Gauekaren alde. Holanda, bai. Ez, gaur egun nien ez da erresa ikusi ginen lehen esan duzu moruen, Pedro, Juan Pablo irazitzen, liga eskoa horta txapelketa baten, eta... Baina gero finalean sekuko gurra. Genti pentsaben, bueno, errez irazikutzo, hain errez ez du iraziko, baina Juan Pablo irazikutzo, eta marrin itxiaben gero. Lujanen sakea, hau hona da, baina eskubiz sartu izan du Gauekak, orain errebesez, kanpora joango da. Hortxe, pasatzen du ez dutasunik handiena Gauekak. Da horbe... Pelota esker hormara botatzen diotenean. Horbe defensatxu edeko, Bai, errebesez. Baina ez eskumaz daukan defentsarik, Ez, antzipez. Beira, hor, bai, pelota hori ia lurrean zegoen eta hor edozein modutan sartuta ere ez da erreza eramatea, baina horrela zailagoa. Alarekin estabil gustura Lujan, lehenago bat aldatu du, eta orain bigarren honi esparadarpo berria jartzen ari zaio. Horrekoetan maniak ere handiak izan dira kasuak. Deskantzeti bezarrekin gure, eta... Bai. Zelen behori guri zindu beti, baina peloti eukin dugu, saki eukin dugu Gauekak, da epailik ez dut ez, oine zindu zuen, segi katxan. Gutxe, hori da, eskuadrapo berria jartzen. Ikusiek etxien baten batzuk jokatzen bada goneta honako paliaz ikusiko dabe hori pini barik ezin dela jokatu. Kaio edarra gertan da, eskuen ustien. Bai. Partido erdiria. Izra falta. Sake laburregia. Matematek esango du. Hainbeste kopla horretarako. Ba. Esparadrapo aldatu, pegapagaloa jarri. Hainbeste denpora eman, eta azkenean sakez falta. Biak ere sakez ez dira oso txukunari, Lujanek tantu bat egin du eta 2 falta, Gauekak tantu bat eta 4 falta. Orantxe doa berriro ateratzera Armintzako pelotaria. Sake hona da hau. Lujanen erantzuna ere dotorea. Gaueka, 2 hormetara. Eta kasu honetan, nik uste berak pentsatzen zuen baino hobeto atera zaiola. Bai. Suertea izan duela, erdi dut egin duela. Baina argi dago, aurrean motz jokatu nahi izan duen. Bai, hor ikusiko. Ez modu horretan, hormabietara bota nahi zuen. Ez modu horretan, baina... Hor ikusiko ja, aile binaren jau Gaueka perape buelta indo, hau ezin da baile gorra. Bai. Emeretzi eta malau. Zake zitala da ere, erantzuna onna, baina indartzua bai, baina gora. Beraz, sakez bigarrena Gaueka. 24. Eta favoritoa bere maila erakusten ari da. Eta 8 erdiko espezialista dela erakusten ari da bestalde. Oraingoa laburregia, 5 falta egin ditu dagoeneko sakez Gaueka. Normalean aurrelariek ez dutela ateratzen, baina hainbeste gehiegi da. Hori aitzakia izan daiteke, baina ez dut uste guztia uparkatzeko balio duen. Ez. Horlako mailako pelotari batek normalien ezin duzun horretara. Ondo erantzun dio Lujanen sakeari, bera entzalana.
txapa gainera joan balizatua zen, baina txapapera joan zaio. 16-20. Lujanen sakea. Hori bai. Oso ondo erantzun dio Gauekak, hau ez terrezagoa, eraman egin duela ere. Pelotari bizkaitarrak, Aides. Bi pelotariak eta kasu honetan suerte izan duena Lujan izan da. Bere bolea hori txapa gainera joan zaiolako. 17-20. Hortik bai bada gatsa joten peloti, Urten be oso ondo izo, baina ez da erreza hori hortik goiti joten. Oin ikusiko barri do. Baina suerte beralde izan du. Eta Gaueka irabazle ikusi nahi dutenek, txistu diote Lujani, uste dutelako denpora asko alparrik galtzen ari dela, eta beti bere palarekin bateko esparadrapoa besteko pegapaloa hor dabilen bitartean atzeden hartu nahi duela iruditu zaie, eta arrazoia buruat izango dute segura asko. Bai, egungo da, baina nik beren alde apurtxo bat ingo nuke geurramen bero asko egin du. Bai, bera hundi da. Eta izertiz botaten da eskuetatik asko, da horrek eguel izelitik paliek eguel laban ingutzen da, Baina normalien beti bat egituzu. Besti dizu dituen. 17-20. Markagailua. Sakea Lujan eta auka, atzeti doanak. Hor dago sakea, oso zitala, erantzuna ona izan da Gauekaren aldetik. Orain, Larri Lujan, baina ondo ategu pelota hori, bigarrena orain izailagoa zen, baina eraman egin du, eta orain suertea Gauekak izan du suertea. Lujanek azarra egoteko motiboak baditu, kantu honetan nagusi izateko merituak egin dituelako. Bai, da tanto hona izango zanberentzako barrez, Bai, baina suertea aurrekoan berak izan du, eta orain Gaueka. Horre bi hormak, bada espadan. Aurretik tanto amailuta zegoen, baina pelota benetan zailak eraman dituzte, bai batak eta bai besteak. Bai, ongo tantunen, bigarren izin da. Bai, bigarrena argi eta garbi bigarrena jo du pelota horrek. Hogeita bat eta 17. Amaika egin ditu Gauekak eta 7 galdu. Sakea kantxa erdi-erdira. Lujanek erantzun. Hori hona da bentsat. Gaueka iritsi eta bestea ez. Kolokatu ere ondo egin du, baina bata eta bestearen abiadura, pelotaren neurtzen dugu moduan, eurena neurtuko du ikusiko genuke nolako aldea dagoen. Zelako aldea duen. Bata junta zabalera ja, hor ikusiko hori zelan duen ja pelote palias prest. Bai. Gero, bi hormetara bota du, eta alde batetik Kubarra kontrapausuan harrapatu du, baina gainera gizon hau askoz bizkorragoa da bestean. Ez dezake bat, eta falta. Ez zinestekoa da. 6garrena. Enpresako arduradunek sakeak ateratzen ipini beharko dute mutillo. Bai, normalien nik profesionalak izan ezkero, noberak emilik ez da hori, atzetik ibili bari betu. Dude bai. Zeia eskara mutiko egibiten horretara atzetik izan bier zerremi deuen. Lujan esake orain bi hormetara eraman egin du eta ezen erreza Gauekarentzat. Hau ere zaila da, gora joan zaio Gauekari. 19-22. Kontuz, honako sei falta eta honeko erregaluok onino partidu berado aurretik, baina gero sarretzen igual falta bailiki, Bai. Eta aurkariari
abantaila asko ematea ez da komen izaten. Zisto berriro Lujan entzatira, orain honetan urapuru bat edatera joan delako. Lujanen sakea, 2 hormetara, hori ona da Gauekarentzat. Luján berriro, aukera paregabea dauka. Gauekak ez du gehiagi aprobetxatu, orain 2 hormetara, hori da. Horretan maizua. Birriken parkatu zu, baina 3. nahi ez hori altzu parkatuko. Hogeita 3 eta 19. Duzu, aurreko pelota horri esertxo ere zio egin Gauekak, baina gero honi bai. Hor, goiti datozen pelota horietan oso ondo markatzen ditu 2 hormet. Zarriken esan du, esalik esestiaz botan duela goitikor. Zela bedartu markatzen dugu. Oraingo sakea txukunago izan da. Lujan ez da oso errene ibili. Eta berak uste baino motzago gelditu zaio. Horri esker, 3. tantu egindu sakez Gaueka. Itxura baten esan sake arriskutsua, baina honek ez du ondo kalkulatu eta mobitu danerako 2. jagia eginda zegoen pelotari. Orain ondo sakeari emandako erantzuna, txapagainera botatzera joan da Gaueka, baina indar gutxirekin. 20 eta 24. Antxegan nienitzen jengun da. Zer jakin du berak neiko izango zana. Uste duzu, eramatera bakarri joan da, baina indar gutxi eman dio. Hemen lehen esan du, Zabalera eta Dejadake gure barik zan urtean da baina gure da nien zelako gatxadan botatie. Dejadak balaz ikustea, ia ezinezkoa da. Sakez egindako tantua, orain Lujanek, gorputzera sartu dio pelota Kubarrak Bizkaitarrari. Sake benetan ona, izan honek egin duen. Eta 2. tantua lortu du era horretan. Hortxedoa, horma kontran, eta ia gerrian jo du pelota horrek. Eta pelota honek jo eskero mina egiten du. Gorra dauka. 21 eta 24. Behintzat, biak elkarren gandik urtaltza markagailuan eta zerbait bada. Naiz eta partida bera ikusgarria ez izan. Lujanen pelotaka da Otorea. Ondo eraman du bote lasterrean Gaueka. Lujan berriro. Gaueka. Lujan. Berriro Gaueka. Eramaterekin nahiko egin du orain aukera paregabea dauka. Lujanek. Eta Sortziterri barruan. Sortziterri barruan. Bai. 22 eta 24. A ber, hone, lehen esan duna, Pedro? Hone tanto giguele minen dizitzen da bien. Hor, dominatzaile izan dugu Kubarra, eta azkenengo pelotakada horie, horma kontratik, bikaina izan da benetan. Bai, berak hori mirau. Horre ezin da juen pelota erresa deket eta hemen horma bize botateen, ero beste ez. Emon peloti hor beti. Bai, Sortziterria pasatzea ez da erresa, Alarako, neurri laburra dela ematen du, baina ez. Azken baten txapati metro batea joten muzu, gutxio, barrez. Ameiru tanto indauz, 10 galdu baina. Sake honi nola erantzuten dion, ondo, errebesez Gaueka, Lujan indartzu, eta beste tantu bat, tantu Otorea, Lujanek eginikoa. 23 eta 24. Barrida hasi da beren jokuen sartzen, eta hortxe, segidu bideu. Horra ateratzen badio, partidu irabazteko aukera izango du. Honek barrez, urruritasune ekarrik utzu iguela Gaueka bera ibe,
23 eta 24. Espaldiko alderik txikiena. Biormetara. Da tantu, Oso ona, oso ona. Hori larri zabaldu da hori, Botatekotan horretara, bota bida. Bai, baina horrela ateratzea oso zaila da. Eta bengo honetan matematikoa izan da. Hortzi duzu. Ezkerreko horma desente harrapatu du, eta hor pelota ipini duen lekuan ipini ezkero, hori ez dago eramaterik inondik inora. Eta launa ja. Eta launa, eta oraindik hemen edozin gauza gerta daiteke. Errebesez, ondo, Gaubeka kasu honetan. Biormetara, eta tantua Gaubeka. Oso dotorea. 25 eta 24. Esan du, Horretan ez du txikite. Urduritasune baina nik ez dut usten adezeko nik hori. Ze hain metro asko ez dukin hori jugadi botateko, eskaporik edor pelotiek. Zela motan dagoen. Bai. Eta hori palas errezan, zaila, Edo zin espezialidadetan da zaila, baina palas batez ere. Lehen bota bat ailegau. Da gero bota frontisera behitu barik, Eze behin barik, Gaubekak ez dauka itxaroteko asmorik. Ez, epaile izautzo, venga, hor bada esan. Gaubekaren sakea, horrengo honetan ona. Eta erantzuna gora. Sekulako eman dio Lujanek, baina jakina. Frontoia bere neurria ditu, eta neurri horien barruan jokatu behar da. 26 eta 24. Hori prest da barriotateko, ja, listo. Bai, horrek ez du atzeden nahi. Tengo antzerako sakea, baina hau eskerrera, eta berriro elotan harrapatu du aurreko baten bezala Kubarra. Bera guzti baino, motzago gelditu zaio pelota, eta beste tantu bat, Sakez. Hortzi duzu, begira. Hor eskerreko horma jo du, eta Kubarra guzti baino askoz gutxiago atera zaio. Bere estadistika pixka bat konpontzen eta txukuntzen ari da Gaubeka, naiz eta Sakez gaizki ibili, 5 tantu egin ditu, eta 6 falta. Hau zake ona, erantzuna ere paregabea. Gaubekak Zabalerantz, nahikoa egin du hor, pelota jotzearekin ere. Gero frontizean sartzea oso zaila zen eta goiko koltsoira joan zaio. Kubarrari. Hone martxi ipini doia barrio. Bai, momenturik larrienean ondo erreakzionatu du Gaubeka. Eta berriro lautantuko aldea lortu du. Eta bere jarretzaileak ere animatu dira. Zake luzeegia egin du. Bestela bere tantua izango zen, ia seguru. Potea eman da gero, ia errebote baino joan delako pelota hori. Eta ikusiko dugu urrengo sake hau nola neurtzen duen. Hortan ibili baita gaizki partidu honetan Esteban Gaubeka. Orain ondo. Lefanek erantzun bikaina. Gaubekak eraman. Ederto. Lefan. Errebese sartu da Gaubeka. Eta Lujanek utz egin du. Hor, movimentu azkarrak behar dira. Bote lasterrean eta gorputza behar bezala koordinatzeko. Horra, barrez garrize bera bagatzi kostu egin jago. Baina batez ere hori koordinazio kontua da. Bai. Eta gorputza oso ondo koordinatu behar da, pelotaka da ondo emateko. Eta hori falta izan zaio hor. Gorputza atzeregi ipini du. Atzeregi, hor beste pauso bat falta izin dugu ondo alietako. 29 eta 24. Gaubeka aurretik. Ordoa bere sakean. Ondo neurtutakoa, ezker hormara gainera.
Goiti bera Gaubekak, ondo. Ez da pelota erresa Lujanentzat. Bikain eraman duela ere Kubarrak. Errebesez Gaubekak. Lujan indartu. Gaubekak jaso. Kubarra ere dotore. Gaubekak eraman. Aukera Lujanentzat. Atzera. Eraman egin du Kote Lasterren eta eskerrez. Eta gero utz egin du Lujanek. 30 eta 24. Tantu honek balio handia dauka. Ja esango du, ja eskerraz behar ustez danak. Bai, eskerrez normalean sartu ere ez da egiten postura horretan, beti errebez sartzen da, kasu honetan eskuz aldatzea, pala eskuz aldatzea erabaki du, eta nolako pelota eraman duen. Aurkaria desesperatzeko izaten dira horien. Bai, eta partidu zelan aldatu dan, eta laune egon diez. Bai. Bederatzina egon direnetik, beste berdinketarik ez da egon, 24 egon arte. Eta 24 egon diren momentutik, berriro, bere maila erakusten ari da, eta bere legea esartzen ari da Armintzako pelotari. Zeitantu egin ditu, jarraia. Salera sartu daiteke pelota hori, bai. Gaubeka nik uste beldurti ibili dela kasu horretan, lehentxoago abiatu behar zuen, baina konturatu danerako salera sartu zaio pelota. 186 pelotaka da jo dituzte, guztira. A ber, oinen berak, enbida boin. Beren pelotiaz, a ber, hiru lautanto haiten dezuen. Eira hor, eskerreko horma jo ondoren. Zabaldu asko haiten da, gero. Asko zabaldu da, eta Gaubeka konturatu danerako sarean zegoen pelotara. Bueno, Gaubeka baino hobeto dabil, baina ez behar luke moduan. Hau, ohituta baita, osakea ateratzen. Eta gainera, bi hormetara zein eskerreko hormara normalean ondo zuzentzen du pelota. Bai, bat ezinbeste botalik honek. Ordoa. Aires sartu da Gaubeka, berriro ere bai, errebesez. Ea Lujanek zer egiten duen. Eskerreran, Gaubekak eskerrez eraman. Eta orain suertea izan du Kubarrak. Pelota hori txapagainera joan zaiolako. Baina beste dozintokitara berdin joan ziteken. Oin eskerrera kamez jo duen inpali ezelako edartu joten duen, Bai. Utxitan egiten du, baina egiten duenetan ondo jende. Badu segurantza hortan. 26 eta 30. Hortze duzue, eskeneko tantoa. Oin Gaubeka berape, suerti, baina pelota izi pentsuen bideo. Alde izaten danean, inor ez da kexatzen. Alde berape ukindu zain bat. Bai. Lujanek atera du. Bi hormetara, Gaubeka kondo reakzionatut, eta txapagaina izan ezkero tantua da. Hor asko arriskatu du, Bai, baina junda hor txipin duen. Bai, hor txipin duen. Txapagainera bota ezkero, nahikoa da. Hortik, atzean dagoen pelotaria ezin daiteke iritsi. Gainera, matematiko atera zago. Eskuz eginda ere, ez da egite jada oberik egin diteke. 31. tantua Gaubekarentzat. Lau bakarri falta zaizkio, bigarren urtez jarraian, 8 erdiko txapeldun izateko. Gaubekaren sakea. Laburra, bai. Ba oso laburra. Beste falta bat, 7. 27 eta 31. Eta Lujanek falta duen arnasa, Gaubeka ematen ari zaio. Bai. Momentuz bai, bentzet. Bi sake eukin je. Este panik, haine. Este zengo erraza iguel, Eta daten baina. Honentzako, hain gatxabez da izen bier, ja kostumute duzena. Luzegia izan da sake hori. Eta postura bai Gaubeka. Pasatzen utzi dio, buelta eman du eta adi egon da, ean egite zuen botea, eta bai. 7. kuadro
haren atzekaldetxoan egin du. Beraz, beste sake bat egin beharko du Lujan. Oraingoa oso ona. Eta sakez egindako beste tantu bat Lujanentzat, laugarrena. Nik ez dakidana da, horrelakoetan zergaitik ez den eskerre sartzen. Beste batzutan egin duen moduan. Hor beti errebesez jartzen da, eta pelota bebeian dagoela. Bai. Lujanek egingo du sakea. Ordoa. Errebesez. Jaso, eta ez da iritsi Lujan. Txapagainen ipintzea nahikoa da, tanto izateko. 32 eta 28. Hori beste pelotari bat izan balitz, harrapatu eta berak egingo zuen tantua. Bai, horra pelota normalien aile egun dira. Beira, oso motel eta baldar Lujan. Bigarren jagia egin da gero. Eta beti geratzen da 3 laupaso atze dago, Bai. 32 eta 28. Haubeka sake ateratzeko prest. Horren moda, a ber, sartzoten lauen da saspize. Ordu bete inguruko iraupena, baina jokoarena, begira, zenbat, 12 minutu. Sakez itala, eta Lujanen erantzuna ez da iritsiko. Sakez beste bat egin du, Gaubekak. Baina hau ere, eramateko moduko zela, iruditu zein iri. Gaizki jarri da edo gaizki jo du pelota hori gizon honek. Lujanek, hortxe duzu. Ez du, ondo jo. 6 egin ditu Gaubekak eta 7 galdu Sakez. 33 eta 28. Handia izango da Ligaskan izan dako emaitza berbera finalean izatea, 35 eta 28 irabazi zuen Ligaskan Gaubekak eta gaur ere bide berbera darama. Hoxe bero idatu, Sake ona, eraman egin du Lujanek, oraingo ere bai, Gaubekak ondo, Lujanek sekulako pelotaka da, Gaubekak ondo, hau ez da erreza, baina jaso egin du, eta orain utz egin duena Lujan izan da. Zerako aldi edan, hemen tanto nik usiku. Gaubeka ebigitea, Zabalera botazo, erun nitzo. Barruro botazo, aile dute erun ninga. Da bera, ez da panteu... Bera toki batetik mobitu ere ez da. Zerako aldi deuen, Bai. Begira, hortik ez da mobitu ere egin. Eta gero, hankageldian pelota horiek eramatea ez da bate erreza. Teknika ondia behar du. Bai, daran da guzti bezin da. Kontrol dugu ezin da inorra paliak hor. Azken tantoa, bakarri falta zaio Gaubekari, jentea txaloka. Ordoa bere sakea. Ona da, erdira eta Sakez egindako tantua. 35 eta 28. Lehenago esan duguna, Ligaskako emaitza berbera. 35 eta 28. Horra pelota. Sakea, bi hormetara joan da, baina kolokatzeko hastia izan du, Beira, baina ez da kolokatu. Orain ere, berak uste baino, laburrago edo motzago galditu zaio. Nik ez da izipentzan daben, hanketa ona izin nahi edo peloti ero, ez da horretara. Normalien ez beti. Pelotik esteko sekule kulpai normalien. Pelotarizeko korregibide hori dan hori. Hortxe dago, Txema Aldamiz Etxebarria, Euskadiko Pelota Federazioko presidentea. Silentziako udaletxeko ordezkariak ere hortxe ikusi ditugu. Eta Gaubekaren jarraitzaileak noski. Oso posidanak, Bai. Egon goztiz zesausti da izedek eixinak etorri diez... Armintzako boda batetik etorri diez dana. Eta ea, txapeldunarekin pare bat hitz egiteko modurik daukagun.
Hementxe daukagu Esteban Gaueka txapelduna. Lehenengo eta behin, zorionak Esteban. Eskerrik asko. Bueno, segundo título consecutivo, te estás convirtiendo en un especialista del 8,5. Bueno, es el segundo año y esto es para estar contento, pero lo suyo ha costado. Bueno, lo suyo ha costado sobre todo porque has tenido una auténtica cruz en tu saque. Sí, hoy muy mal, muy mal. Me he visto pues, con todo el calor y el frontón también es un poco más largo, anda menos y me ha costado mucho sacar. He fallado no sé si 5 o 6, no he contado, pero hoy no he andado muy fino y claro, así que me ha costado. Sí. 7 faltas de saque. 7, pues mira, pues eso. Muchas, demasiadas para... Bueno, normalmente no estás acostumbrado a sacar porque en el Deportivo sacan los zagueros, pero yo creo que son demasiadas concesiones para una final, ¿no? Bueno, todo no puedo tener, también me falta un poquito de zurda, pero bueno, a trancas y a barrancas ahí me defiendo como puedo y bueno, creo que soy un poco, pues llevo a todo, ¿no? Pero intento, pues eso, no tirarla fácil y atacar cuando puedo, sin más. Sin duda la clave ha estado en tu mayor movilidad y en tu mayor técnica en los cuadros delanteros, ¿no? Sí, así es, para esta distancia, pues eso es lo que vale, andar ahí rápido y adelante y poder jugártela en cuanto puedas. ¿Te atreves también en toda la cancha? Sí, es lo que me queda y tengo una espinita clavada ahí y espero pues para el año que viene o para próximos. Vale, pues muchísimas gracias y a disfrutar de la Quería chapela. dedicar esta chapela a todos los de Arminza, a mi aita que ha cumplido ya años y en especial a mi amigo José Félix, que de allá arriba me habrá visto y se alegrará. Vale, ba, zorionak. Eskerrik asko zuei. Bueno, ba, guradetik besterik ez, hauxe eman du, sortzitarriko finalak Plentziako pelotaleku dotore honetan, 35 eta 28 Esteban Gaueka nagusi, Vladimir Lujanen aurka. Arrezazu ikusentzule guztiok, agurrik, beroena lantalde osoaren partez. Besterik gabe, agur.